emaztia. Hala bai kurton bila. Ezkia zer? Zer ezkia? Hala bat zekia. Nara pika bila. Ondo etorri ja, Tolosako herri ja! Gaurkua dugu, desgarrazia. Gue laun galtza hundik, erandu herriko ardo guztia. Galduz bere bizia. Boko fili pixo ofiziok, Eta alaxe, bukatu zaigu ba, inaukeria. Herri hontako ertoria! Behorrek konta beza, haungoituaren legia. Bai. Bekatario. Gabon. Aitaren, lasemearen, Espiritu Santuaren izenean. Hau zerukuak lagun gaitzala, lan honetan guarren. Años Dei, kuitolis bekatamundi. Ora, oronobiz. Bekatariok, kanta zagun guztiok, Santos Aldazoro hiri arte, galtza hondiren omenez. Zer ezgia. Baina erentzi jautzi jo behintzat eta...
Guanyez. Saludatutzen dugu ayuntamentu bat, baita begira dagon jende honradu bat, pertsona asko ikusirik gaude zoratu bat, ikusteko asmoan gure kontratu bat. Ikusteko asmoan gure kontratua. Egon, zoritxarrez, galtzaundi juntzaigu, baina beti pentsatu beharko dugu, beste momentu ona ere izango dugula. Berpiztuko dela hemendik urte batean. Gainera, guaingo honetan, urte bat, baina pixka bat gutxigo izango da. Otsailak 12, hemen izango dugulako, berriro. Gora galtzaundi! Gora! Galtzaundi,
Azken desilua! Aiba! Opa, galtzaundi! Horre galtzaundi! Orgoiko horrek ala nahita. Megafono. Nervioso nauta. Orgoiko horrek ala nahita. Gurea atxekabia. Santos Zerraldo kutxa barruan da, hau pesta amaiera tristia. Bilotzetik eskerrak Tolosako herria. Doluminko xoa da zuen presentzia. Eskertuta dago oso gure familia. Hore egio zueta, aitxa baserdia. Eskerrik asko. Tori, Andrea, tori. Harro traua pixua. Berdintzeko. Begatariok, Tolosako inauterietan bizi izan dituzuenak, kerabitez zuen baitan. Egote absoluo, pekatistuiz, in nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Gora inauteriak eta gora galtzandi!